Lehenbide zaitzitegu, ikera gaztetxearen desalojoaren inguruko nondik norakoak azaltzeko. Abenduaren 26an, bi munipa gaztetxa sartu ziren, eta urrengoa komunikatu zegoen. Donostiako udalak, eraikina berreskuratzeko asmoz, urgentziazko prozedura administratiba aktibatu zuela, eta gaur, lanegun behituela, denazioa begituko. Eta, Eusko Jaurlaritzaren eskaerari jarraitu. Denbora hau pasata, ebazpena argitaratuko luke, eta aldaketarik ezean, edozen momentuta, desalojatu, dezaketen, ikera gaztetxea. Ikerako kideok, argi utzi nahi dugu, urgentziazko prozedura umatxan jartzeak ez duela inolako zentzurik. 12 urte eraikina utzik egon artean, egun ere ez baitago, inongo proiektu sendorik eraikinerako. Gainera, urgentziazko prozedura izatea eta ondorio, denbora eten inbiztea, ez dago inolaz justifikazioa. Guzti hau dela eta, ikera gaztetxearen erabiltzaile diren norbanako eta erabile desberdinek, alegazioak egitari ekin dio. Ez dugu uste, Donostiako udaletxak gure alegazioei erantzuna emango die. Auzoa sistematikoki turismo turistei saltzen dien udaletxe batek, etxebizitza alternatibak ilegalki desalojatu dituen udaletxe batek, hitz egiteari beturgion udaletxe batek, ez dugu inolako bermerik ematen. Horregatik, aukera bakarra gelditzen zaigu. Erresistentzia. Eta bilabete hauetan, eragoia eta norbanako asko pasadira kukera gaztetxe. Beraien proiektua gaurera ateratzeko intentzioari. Horretaz gain, gaztetxean sortutako alemat proiektu ekarperazia nidote autoan. Sortu diren eta sortze bidean dabe proiektu guzti hauek espazioa beharrezkoa dute, autoak beharrezkoa dute, eta horregatik ez gara hemen dituzuko. Ikera gure etxe bihurtu da, gure esperantzak eta ametsak egibuntzeko espazioa bihurtu da, mundu bere ere ikuteko beharrezkoa dute. Udala, plenoan onartu zuen proceder a recuperar la titularidad del inmueble en el menor tiempo posible y con todos los medios necesarios. Jarrera bortzitza den aurrean gure operanik onena borroka jarraitzea dela dirugu. Ikera defendatuko dugu, gure eskua den baliabide guztiek, elkartasun nazaretuz eta erresistentzia antolatuz. Ikeratik ez gara mugituko, desalojoa edengo dugu. Dei egiten diogu Euskal Herri osoari biartik aurrera urtarrilaren 3a gurekin batera ikera defendatuko. Eta jakinara zinei gizuegu erresistentzia txandak hasiko direla. Eta batez ere urtarrilaren 4ean Zazpitan plaza berritik aterako den manifestaziora bateko. Autogestioa datu, erresistentzia antolatu, ikera defendatu. Gaztetxeak aurrera, gora ikera! Gora!